Eta gero, umentzate jolazak, artillarekin, arkumea, gaztuak, betu, zapatila politiak, neurako. Segamako amona solitaren aldeko firmak. Biltzen agia. Gu oi hartzunaren egiten genuen zendabelarrak, eta bai bigar urte egin ja. Eta, oi, herri kultura eta hola, eta berak egiten zuen hau, puntua, artilla gehiena, eta gero egiten zituen haziak eta hartu, eta lehortzen jarri, eta garantziakoa ziren, ja, lehortzen ziren, ja. Ongietorriak Zumarrako plazako arkupeta, udaletxeko arkupeta haueta. Aurten ebai eta egualdia lagun degula buskantza eguneko zita obligatu hontan ekimen baten berri emateaz aparte, bien ebai pixka sari banaketa egingo dugu. Aurten ebai bederatzi restaurante edo taberna izan ditugu pintxo lehiaketan parte hartu izan dutenak, eta sari banaketa horien irabazleak gaurkoan izango ditugu gurean. Bi atal izaten ditugu bertan, alde batetik pintxoik onena eta beste alde batetik pintxoik originalena. Hortako ere bai, epai mai esanguratsua daukagu eta beraien failua gaur izango dugun irabazleak ditugu. Eta sari banaketagin hasita, pintxoik originalena Bidezar taberna izan dugu aurten. Eta aurten lehenengo aldiz parte hartuta, eta horrek bai nik uste dut, esanguratsuaz aparte, datorren urteetara ere bai berrizea aurkezteko indarrak emango dizkiela, eta aurtengo irabazlea batzoki izango dugu. Eta hain bukatzeko saria ere bai egiten da, eta zozketa bideratu egiten da pintxo dastaketa hauetan parte hartu izan duten guztiekin, eta zozketa egingo dugu, eta hortarako mesedez
Amano Inocente. Zartu hor bat dutik handa. Zartu hor bestu eta bat atera, ez da beste. Oso ondo, eskerrik asko. Iñaki Mendia, Degu irabazlea. Ba, honekin batera eta bukatzeko, ba, bueno, datorren igandera dano gonbidatu, bai batzokik eta bai bidezarta tabernak, biek izango dutela pintxoa dastatzeko aukera, eta aukera izango dugu guztiok eta dastatu ez dutenek bertan eta dastatzeko. Mila esker. Eta 8 izuela. Jose Bigarrena. Eta boa. Zazpi. Zortzi. Bederatzi. Thank you.